Bueno, egun ondan hoi, eskertu etorri zareten kasetari guztiei, eta gaurkue, izango zan Sormen Bekaren deialdi berrize aurkeztie. Bederatzigarren edizinu izango da aurtengue, eta ardatza hartuko du musika. Zehaztasunak gero botako ditut, baina, nik uste dute guretzako importantia dela udalarekin daukagun hartu enbona, eta, aurretik paso hitza eman gotzete Paule Sánchezi, dara Durangoko Euskara eta Kultur Zinegotzize, eta berak bukatzen duenean, nik zehaztasun gehiago emango ditut. Egun hor, Paule. Eskerrik asko. Eta egun hon da, eskerrik asko denoi hemen gerturatutearren. Eskerrak bereziki, Gerediaga elkarteari, kide zaren guztioi, zuen urteetako lana eta laguntza barik hau ezin izango zalako aurrera atara. Eta jakina gotzoni, presidenteari, gaur alboan dekot, eta aurkezpen hau anigaz partekatzea, benetan eskerrik asko, aukera motiarren. Durango gure herria izeti ez gain, euskal kulturaren bihotza beba da. Urtero bertako ekitaldi kulturalek, eta nola ez Durangoko azokak be, sortzaile barrien talentua eta euskarako ekoizpen barritzaileak zabaltzen dabez, ezta? Gaur aurkezten dugu Sormen Beka 9. edizioa, eta hori da oinesandakoaren adibide argize. Sortzaile barrien lana bultzatu, babestu eta euskerazko sorkuntza sustatzen jarraitzen dugulan adibidie da. Aurten gainera Sormen Bekak musika proiektu bati eskainiko deutzo laguntza, eta sekulako aukera eskainiz gazteei eta esperientzia gitxiko sortzaileei. Beka honek ez da bakarrik diruz lagunduten, ikusgarritasun emoten dau, bultzadie emoten dau, eta gure kultura komunidadiegaz partekatzeko aukera aparta eskaintzen dau. Gure helburue udaletik argize da. Durango euskal kulturaren gune dinamiko eta bizize izeti gure dugu. Eta gure hizkuntza dan euskeri eta sortzaileen lanaren indarra, munduari erakusteko espazio bat eskaintzen dauan, eta horretan gabiz, ez da, temati. Hortaz, eta horregaitik sortzaileei deiri egiten deutzuet, ez da, parte hartu egizue, zuen proposamenak bidali euskuzuez, eta adeko zuen talentu erakutsi egizue. Oine gotzonek, lehen esan dabe moduen, zehaztasun tekniko danak partekatuko dauz, eta deialdiaren oinarriak azaldu. Eta maitzeko, nire partetik eskerrak emotie, danagaitik, deko zuen konpromisue gaitik, egiten dozuen lanagatik, eta ziur nau gainera gu guztion danak ekarpenak euskarazko kulturaren indarra sendotzen lagunduko deuskuela. Sormen Bekaren ibilbidie, emankorra eta polita indoguz, aurreko 8 urteotan. Eta gure helburu izaten da, sortzaile berrien bidelagun izaten jarraitzie, eta aurrerantzien ibilbide horrekin jarraitzea. Aurten lehen esan duan moduen, musikari eskainiko diogu beka, eta oidan bezala, sortzaile berriek partu ahal izango dute. Gure helburu izaten da normalien, hasi berriei laguntzie. Eta, horregatik guk irizpide batzuk jartzen duguz, eta nortzuk uste dugu dizela sortzaile barrizek, deialditik kanpo geldituko ziren, euskarri fiziko zein digitalien lan bi kareratu dituztenak. Ero, 5 kolaborazio gora egin dituztenak, edo diskoetxe batekin kontratuta sinatu dutenak. Ez da apurban mugatzeko, zein dan esparrue eta zer ikusten dugu guk sortzaile berri moduen. Aurkeztu beharreko lana, hitzak baditu, guk iristen dotzegu funtsezkoa dela euskera utzien izetie. Eta proposamenak aurkezteko epie, irailaren 21 arte izango da. Hor nora bidali dezakete, eroditzakete lanak, gerediaga@durangokoazoka.eu helbide elektronikoa. Eta oinarri guztize, gure web horri zen egongo die. Web horri ze, gogoratziarren, durangokoazoka.eu. Nortzuk osatuko dute epaimaia, ero nortzuk arituko dira apur batez, epaitzen, ero baloretan zein dan lan irabazli ez.
Gure asmoa da, 4 pertsona osatzie, eta, ondino ez dugu zehaztu nortzuk izango dien, baina, laster jakinen hasiko dugu nortzu diren. Eta, gogoratziarren, diruz lagundutako sarize, izango zen 15.000 euroko diru laguntzie, ero sarize ez, eta hor beti zeten da urtebeteko prozesue, eta oin irabazlie surtatzen dana, datorren urteko 2027ko azokarako, izan beharko lukeia bere lana bukatute. Guretzako apur bat atzera begiratzea garrantzitsua da, ez da, proiektu hau 2018an sortu zen, hainbat esparrutan aritu gara, ero aritu dira sormen beka honetan parte hartu dutenek ez, literatura, musika, arte eszenikoak, ikus-entzunezkoak, bideojokoak, aurrentzako ekoizpenetan, eta iaz, posteko izen zen, disiplina, askotan bigarren mailako disiplina moduan ikusi dugun komiki eskaini genion olako esparru bat, ez? Eta, hor daukagu talde bat, irabazle zuertau zana, Usue Ainoa Olaso eta Mikel Urdangarinek, badabiz hor, jotakeari dira, da espero dugu, azokarako presizatea euren lana. Gogotsu gauz ikusteko, ze, bada olako gauza berezi bat, filosofia, komikia, eta aipatu ere, urtengo azoka izango dela, abenduaren 4tik 8 bitartien, eta, betiko moduen ez, han aurkeztuko dira lan asko, gogotsu gauz, sortzaile lan horiek, jasotzeko eta erakusteko aukera izateko, eta, baten bateko izango balitzu sormen bekaren inguruko galderaren bat, pres erantzuteko, laguntzeko, zehaztasunak emoteko, eta norbaitek gero beharko balitzu araudiz zero, pasako txegu, bai. Lehenengoko baldintzi izango zen, euskarri fizikoen zein digitalien, gu beti pentsa dugu, baina teknologien aurrerapen honek ekarri ditu aldaketak ez, orduan nahi eskarri fiziko izen ero digitalien, bi lan kaleratu dituztenak horreia ezin dute parte hartu, bai? 5 kolaboraziotik gorako taldiepe bai, ero bakarlarizek horrepe kanpo gelituko ziren, eta diskoetxe batekin itxarmen badeki ero sinatute badute kontaturen bat horrepe ez diesazten hor. Beste guztizek, eta batez bet zein dan filosofia, ez? Hasi berriei aukeri motie. Horti doi apur bat, beka honen helburu oinarrize. Bina zer bidea beste, ez da? Ez, bidizka. Eta kolaborazio bai izan aldie 5 abesti, ero 5 bi abesti ez, gaur egun modu digitalien erre sortzen die horrek ez. Gure helburu da, eurek eukitzi aukerie, ze batzutan gaur egun bizi garen momentu honetan dana da bere alako tasun horretan murgitzen da, ez? Orduan, abesti bat botatzen dabe, ero bideo bat botatzen dabe, baina gure helburu izango zen, lan oso bat saritzea, ero bultzatzie, batez ere.